luzera. Ondo, Jaski? Ondo, animo hauekin da txaula hauekin, eseño beto. Zoragarri. Eta jasotako opariekin ere, bai. Egin diate opari bat, sekula egin diaten bereziena. Zuri opari bereziak eta, zu opari emale hona zara, Ni opari egile nahi gehiago, bai, jaso tarteka ere, bai. Ba, lagun batek nahiarak. Bai. Zereit, Antxon, egingo dizut opari bat, urte luzez erabiliko duzu hau. Bai. Eta erabiltzen duzunero gogoan izango nauzu ni. Eta jarraian oparitu zidan, komunerako eskobila. Ez da broma, Eta aldi berean egia da, urte luzez erabiliko dut. Urte luzez ez? Hori aldatu behar da? Datozela gure lehiakideak mesedez, pasa, bai. Egia. Itxasne, eta Eneritz, Miguel eta Joane. Asier eta Jonande. Bai, horixe. Urte luzez ez. Urte luzez ez? Egia da. Eta erabiltzerakoan berarekin akordatzea ere ez da polita, Bueno, hori bai. Opari berezia da. Hori bai, aldatu behar da, bai. Erdiaroan esaterako. Etzeuen. Hori ikasten duzue, historian? Baina, hombre, izurrite beltza... Bai, ez da, niri kontatu diate Edinburgon friturretan eta nola botatzen duzten lehiotik eta... Iepa! Eta Bilbon ere. Bilbon, Aldezarrean. Baina orain ez. Orain ez, lasai. Bale. Zorionez, garaiak aldatu dira, egia da Bilboko aste nagusian ikusitan ditu daula erdiaroko jarrera batzuk, baina... Bitor, atzerapena izen zan. Gero erromatarrak oso garbizetiek, eto? Bai. Erromatarrak uregaz eta oso garbizetiek, erdiaro ez da gustaten ez ebez. Horregatik da, gara iluna. Iluna. Galdu zen apur bat. Eta alere, zuek, historiako horrela zati bat aukeratzeko eman da, erdiaro aukeratu duzu. Zergatik egin dezagun defentsa pixka bat? Nire ustez, luzea dalako. Hori esan zen duten, bai? Dago apur bat denetik. Zurriteak, gerrak, gauza honak, sorginak, Ez da ustaten. Zuen. Artea, gotikoa, artea, bai. romanikoa. Bai, gero nahi zat... Errenazimendua. Gotikoa zapelitxe da, bai, gero nahi zat, bai. Bueno. Kontua da. Gerokuek. Mi luzeren historian atalak idatzi alizatretela zuek ere. Erdiaroa ez, baina lau saio osatu ditugu. Horkoarekin lau. 1.150 euro pilatuta. Iluntasunik bat ere ez momentuz? Ez. Tentsio pizka bat bai, tarteka. Bai. Uste dut etxera joango garela eta gero aurrera egin eta hori ere historia baita. Bai. Animo bikote zortean. Mire, eta Joan, eze moduz? Ondo, posik. Ondo, bigarren eguneia ez berdin. Bai, ja lasaiago. Beste lasaitasun bat, lekotxo hartute erdiko lekutik erantzuten gaur. Miren Joan, gogoratuko dugu ikaskideak zaretela. Eta kimika ikasten. Klasien zemat, zuek? Karo, oin gauz, kurso tarte batean. Oiko izaten da kimikan aurreko urtetik ikasgai batzuk. Bai. 4 urtetan karrera ateratzea oso zaila da. Eta bereziki ze ikasgai da, ogorra... Lehenengo urteko fizika eta matematika. Zugaten zara, kimika ikastera? Fizika eta matematika? Hori ba. Nik enan aukeratu fizika ez mate. Bai, ez da, kimika nahi zen duten, bueno. Mire Joan, eta zein tentzioarekin gaur? Alba da, zakoa matea. Zuzenean. Ba, sorte hon, horretarako, desan dugu gainera matrikulak ordaintzeko izango dela diru hau. Orduan sorte hon eskak, hau pasuek. Eskerrik asko. Asier, eta Joan Ander Gabon. Zer moduz pikote? No. Okin. Nondi gatoz? Urretxu. Urretxutik? Urretxu harrak? Urretxu eta Zumarra. Joan Anderrek aldarrikatu Zumarra gartasun hori. Bizi non? Urretxun bizi, urretxun bakarrik. Dos. Bueno, eta lan ere bai? Lana, urretxun. Lana urretxun da bizi Zumarran. Tabernan. Biak ere tabernariak. Asier zuz eta tabernatan, aritzen zara ba? Avenida, taberna. Guk irekin non lan batekin, noin dela urte tardi. Lagun batekin taberna ireki, Asko esango lukete ezagik negozio hona den, zer moduta? Ondo. Gaizki junezko publiko ireki. Bai, ez da. Bestelako jarduera batzuetan aritu zaren arren. Asier, 4 urtez, zertan? Untxi zaintzen. Untxiak zaintzen, Konejo gurran gabata auki genuen. Begira, beste lagun batekin. Bara, zuek elkartzen zarete lagunen artean eta... Orain untxiak. Negozioa. Eta untxiena, zergatik bukatu zen ba? Lan asko. Bai. Kondizioke, Ja. Untxia ere ez da geldirik egoteko animalia. Atzetik jarretin behar. Segika, aldiro. Jonander, zu berriz, betitik, ikasketaz, zara mantenimenduko goi mailako ikasle izan da? Geroztika tabernari. Tabernan ere mantentzelanak egin behar izaten dira eta piskat biak uzartuta. Psikologo lanak eta lan asko egin behar da. Lan asko egin behar da. Gehiago egunez, gauez, bietan? Orain egunez gehiago, garai baten gauez gehiago. Bale, gau ezagututako da Jonander orduan. Sekretu guztiak ikasi, edo orain egunez. Orain egunez hobeto. Bale, eta mi luzera nolatan, Jonander?
Pues, askotan ikusten etxetikan, da, egun baten junbarko deu. Eta? Nork ekarri du nor? Bikotea bilatzen daula, eta bion artean batak bilatzen nahi zan, bestea bestaldetik bilatzen da. Ondo. Biak helburu bera, Ze ondo. bazkide bat falta eta aurrera. Diru erabazizkero hasier, zein dugu? Herri bazkari, Herri bazkaria? Urretxun, kasu honetan bai. hombre. Bazte mazarete, urretxun? Danak ez dietoriko. Ah, bale. Lagunak bakarrik. Herritar batzuen arteko herri bazkaria. Orduan. Laguna bakarrik 2000 edo. Hori, zema dira? Utsi asko? Biztanlek? Ez. Bazkarirako gonbidatuak. Egun bat, gonbidatu danak, baina egun etoriko di. Egun bat Ondo, lagun, ondo. Gehi ez dietoriko. Matrikula ordaintzarena asmo polita da, herri bazkaria egitearena ere, bai. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Animo, bikote, eta zorte hon. Eta ongi etorri, eta ondo entzun, Miluzako zakuan gaur, 26.800 euro! Eba, Zondo! Zuez, herri bazkarira? bai ez da? Bai. Ze intentzio, asmoa, gogoa. Apalaudio, behote izuela! Ongi etorri! Asier Jonander egingo gara, etorretarako zeuek jarriko zaituztegu aukeratzen. Lehenengo proba, zer egingo zuie zeuek? Ikusi-makusi bertxotan edo trigoren berbak? Fotokumak. Fotokumeak zuentzat. Oso ondo. Itxasneta eneritzi? Ikusi-makusi, trigoren berbak? Ikusi-makusi eta trigoren berbak, Miren eta Joane. Ba ikusi-makusi, hasiko gara. Itxasnen eritz, batetik 8 gaur gorde ditugunak letrak. I, U, F, P, N, H, Z, D. F, itxasne. 3. U, 7. Z, eneritz. 7. D, 6. H, 6. I, Bat. P, 4. N, 5. F, 3. U, 7. Z, 7. D, 4. H, 5. I, Bat. P, 4. N, 5. F, 3. U, 2. Z, 7. D, Nahikoa, zondo. zortzi, oso ondo. Erotzen egin gara, Ondo zenaki letra. Eta 6, ondo sartuta. 60 puntu, bikote. Tragarri. Eta trigoren berbak. Miren Joane, Gogotxu, Erne, sexua izango baitugu izpide, berba hauekin, hauetxe berbak. Eta denbora, miren, sexurako adiskidea. Larru laguna. Zakil biguna. Xamin goxoa. Sexurako adiskidea. Larru laguna. Zakil biguna. Odolostea. Semena. Xamin goxoa. Txortan egin. Erruberan egin. Sexurako adiskidea. Larru laguna. Zakil biguna. Odolostea. Semena. Xamin goxoa. Txortan egin. Txokora joan. Ondo. Preservatiboa. Txubazkeroa. Emakumezkoen masturbazioa. Panderoa. Gizonezkoa masturbatu. Erruberan egin. Eta tanpoia? Kartutxoa. Hau ba? Ha? Eta? Oso ondo. Miren, Joane, danak, 1 puntu, hau pastuet. Klimaxa. Eta, ondo. Baudolosterik ez arrandegira guaztelako. Asier eta Jonander, bertxotan zer? Gogotxu? Bakoitzaren hitzak oinak hementxe agertuko dira. Arrandegian ez dakit Ondo. arrainonak, Hautatzen. berde lorita antxoa, Hauek. lagundu arren, Bai? Jabetzen. baina mesedez kontuan
Eduki. Ez dut dirurik. Bai? Sentitzen Legatz bakarra erosi nahi. dut. Esaiatu. Konbentzitzen. Bueno, bukaerak itxura polita du. Tartean, igual, berdelen batek edo, ies egin ote digun, ikusi. Bueno, 3 akats. 5ekin 50 puntu. Urretxu zumarra gara. Zidaran behik izan ginduzeko... Bai, ikusle fina. fina. Ikusle fina. Ondo. Besarkada bat, Eta oparia jasotze ditugula ere badaki, noski. Ondo? Gustora. Ez du erregalaino izarrainik? Uste dut baietz. Ah. Baina debalde baina zerbait erosi eta hau ere pixka bat, eta Bueno, ondo dago. ondo, hori oso ondo Detailetxo bat, dago, bai. Jaso ditugun opariekin pentsa, arraia ere ondo dago. Itxasen eneriz, imintzio batzuk oparitan? Vale. Bai? Gogoia horrekin. Venga. Guazte para hartu lekua, mesedez, miren eta joan bestaldean. Ja ba, markagailoiek, piztan ditugun. Demora. Ondo. Trajea. Soldadua. Bai, zer da? Soldadu trajea. Zer dari? Zer da? Soldadu armarri... No, Arma soldadua. Arma? Armadura. Bai, Hori da. ondo. Kanguroa. Jode, bikai. Biak, ibiltzen, Mendian. txangozaleak mendia igotzen. Everest igoten. Eta zer dira orduan? Mendi altuak igoten. Ez, aipatu duzu ya. Everest, Bikotea, bi mendizale, Everest igoten. Ondo, bai. Ondo. Alpinista. Zehazki barren egiten alpinista, baina egia da orain mendizaleak ere igotze dituztela Everestera. Bai. Bai. Egin dugu soldaut Everesten, ja. Eta zaborra eta ez da hori beste, pentsatzen egon nahi, nor da Londreserako miren? Bai. Miren zuzera Londresera... Biok, Biok. Biok eta beste bat. Abizok eta beste bat. Bai. Ondo. Dinot, armadura ikusit hemen, Towerren, Londreseko dorrien dau. Enrique Zortzigarrena, oso altu zan zure bestekue. Da dau, gaztetako armadurie, alan, guapo, eta sartzako gero loditu zan, da dauz bizek, ikaragarri. Egokitu egin behar eza. Zuen ikusten eta... Armadura operazioa. Armadura operazioa. Gero badauzu bai aizkorak bebai, buru moztekuk eta oso politzek. 60 puntu! Hori zertarako da, Hori zertarako da, bai. Historiako atal ilunak eta bar. Miren joan eguk argia behar dugu, noski. Eta emintzioak hartu lekua, Asier eta Joan Anderbestaldean. Oko bikote, Bota beldurri gabe. Hortxe kontzeptuak, demora. Vale. Surf egitea. Ez. Surfeko tabla. Ez da. Olatu gertu. Ez. Zer da? Patinetean, eskeita. Zer da bera? Eskeiterra. Eskeiterra. Soka salton. Bai. Biak etxean. Soka salto. Ez, soka salto. Bikoteak. Ez. Dantzarik. Ondo hori ginen, Buah, bikoteak... Ez da bikoteak. Buah, ez dakit. Pareta, izpilua... Bueno. Zer dira? Zer da hori? Etxea. Bai? Etxean bi etxean, bi lagun etxean, bikotea etxean. Ez da bikotea? Etxe bat. Bizilaguna. Bai? Bizilagunak? Bizilagunak diskutitzen. Nola daude? Asarre. Bai! Hartu lekue. Kostata, Bikote... etxean, ez bizilagunak. Eta mire, etxeak, bi etxe, bakotxa beranien, ondo. Kaso da galdera delikatu xamarra, baina zuetako norbait badago une honetan bizilagunen batekin haserre? Ez. Ja, gero telebistan esatekoa ere. Ni ez, nahi elako nausartzen. Epa! Nahi ausartzen ez errezaten. Erreklamatu nahi zenuke zerbait edo? Ba... Zaratak edo? Txakurbet. Da, txarri bata. Bueno, ez da txakurra da, txakurra da txerria. Da, txakurre eta txarri, ze, berataz hauie. Dagokio nari! Dana, 60 puntu! Nahi ausartzen esaten. Perizo, arartekoa da, mil uste dukita. Bai, Salaketak egin hemen. Asier, Jonander, zuek tabernetan eta zenbat imintzio. Zuei egin ere, bai, imagina bat. Zuei bai, zuek kalera. Noski ba, hori ba. Itxi, izteko ordua, kalera. Erabili talentu hori guztia mesedez hartu lekua, itxasun eta eneritz. Bestaldean, igual diskotekaren batean sartuko gara, euskalo. Dia zerrak arten, kontzeptuek. Demora.
Apa, Xer. Isilik, Mikrofonoa. Zer? Faraoia. Bikain. Zuritu, zagarra, patata zuritu. Patata zuritu. Ode. Apaiza, errezatzen. Mesa, apaiza eta mesataria mesa entzuten dabil. Bai. Osando. Zate baita, tabernak ere parrokiak direla. Hortan ondo dituta. Danak, hau pasudek, 60. Zoragarri. Oso ondo. Oso ondo. Eroglifikoa. Itxas neneritz, zeuek hasita. Oso ondo. Bai. Zuek proba honetan, ez da? Aber gaur. Aber gaur. Lehenengo eroglifikoak dio, denpera. Postra honek badu. Esne. Bai? Esne... Ez dakit norden bestea. Esne txarra. Ez dakit norden. Txarra. Esne gaina. Bai? Esne beltza taldea, esne lehenengo zatia behar dugu, Andoni Egaña, handia bertsolari handirik bada bera data, esne Egaña, oso ondo. Benerit, zautzan? Idea. Ez? Zeure herriki die? Bai, ba. Bueno, begira. Hor pendiente badugagu, deskurritzeko zerbait. Bai, bueno, zuzo berriek hasi. Hori ba. Donostiako plazak. Baita ere, asko ikasten da hemen, Ondo. Ba, ia bigarrena, denpora. Ukendua. Oso ondo. Hau bai, Dualipa, ukendua. Oso ondo. Eta egaina etxean, Dua Lipa nor da, hori ba. Bautza berea, ez da? Puntu, ikote. Arrazoi? Bai. Bueno, ikusi dut azkenien barri, pelikula. Txarra. Zer? Miren Joane, zer, ondo? Ni ikusi bari dauket. Joane, bai. Bueno, da, kenda, bueno, mesedez, hartuta, bueno. Lepoa mozu, Arturo gozela, Miren, Joane, eroglifiko batzuk honek errauek. Ondo, barri baino, lehenengoa denpora. Uretara bota da. Bai. Borra ona, borra ondo, no. Ez? Boia. Ez. Abizena ondo egin. James Bond. Bond de gas. James Bond. Ene hori erraitzik aldatzen du. Bord-a-tik. Bordatik. Txaluparen borda edo izango da, ez da? Bai. Txasontzia edo. Bueno. Bigarrena, miren Joane, denpera. Nire katuak gogoko ditu. Lastanak. Oso ondo. Lanota aztarna bat egin da. Aztarnak eta herri hori kenduta, aztanak, lastanak. Oso ondo? Bikain. Bitik bat, 50 puntu. Ondo. Asier da Joan Ander, zer? Ikusiko, Ikusuko, eroglifikoek asmatu eta aurrera. Lehenengoa, denpora. Bazkaltzeko dugu. Pastoa. Bai? Egin eraiketa? Pasteko dugu. Astoa. Zer? Pasta. Bai! Astoa, obarik, pasta, ondo? Denuntziatu ere gogoan beti, Bazkaltzeko past, horrekin ere osatu, ondo. Paso. Asier, Jon Ander, bigarrena denpora. Agortu da zentraleko. Zer ikusten da? Argia, Vale. bombilla, Argia bai. argie, agortu da zentraleko, argia... Venga, argia non? Energia handia, energia? Bai! Izkiaren barruan argia ikusten du. Argia, enargia, hori gaitzeko ordezkatzen du, energia, oso ondo. Ze energia? Lehenbiziko saio bat, nahoritu da. 1 puntu, Zumarra gaurretxura. Eta ze indarra, energia ematen digun Miluzeko eskuaren Deia Darrak. Aurrera! Miluzeko eskua!
Txasnetan eritz, bazen lehenbiziko komoinaren bila. Falta sumatuko dut, ezta? Epa. Nola du izena argazkiko kirolariak? Oiana Azkorbeitia, Amaiur Iglesias, Garazi San Pedro edo Aitziber Ibarbia. Bai? Oiana Azkorbeitia. Amaiur Iglesias. Bigarren errebotea. Garazi San Pedro. Mendi lasterkaria. Bokalik ez, te batzuk bai. Aitziber. Ia ba, aurrera. Hauetako nor da hiru truku taldeko partaidea Ruper Ordorika eta Vicente Martinezekin batera? Izare derrakaragi egiten dauzeruan bakarrik, ez da bakarrik lagunak ditu, jaun zerukoak emonik. Hirugarren agar dugu. Ruper, Vicente eta Leturia, Iñaki Salvador, Tapia, Joseba Tapia legia edo, Ander Barrenetxea. Tapia. Bizkaiko koplak berreskuratuz, zelan egin zuten. Aupa. Eta bokala? Ze paritxe iru truku, geratzen got. Ia ba, geratzen got. Gerorako plana badaukagu, ja. Aurrera? Zenbateko luzera zuen argazkiko Hans Langseth Norvegiarraren bizarrak? 2:33. Bueno, mesedez. 3, 4, 5, 33. 2:33. Bueno, mesedez, nola du ba? 5:33. Bai, horixe. Ode. Zer? Bai, higienea. Bizarran bakteria asko dauze. Pentsa. Ta hor, zesanik ez? Bokala? Asier Jonander? Horrera, entzun. Nola du izena entzun dugun taldeak? Roxette, Clavelet, Margaret edo Hortensiet. Roxette. Buah. Ona. Bokala? Entzute dut hau. Aurrena hiru truku eta gero Roxette. Entzuten dute. Noski. Greatest hit. Ba, Disku dakote. Ona. Eskatu nahi duzu, bikote? Baino askoz. Izaten da. Bai. Zenbatetan kentzea, gehitzea, baino askoz hobea izaten da. Gehitzea? Bai. Ondo! Ezin aldatu. Komoina, ondo! Pentsio puntuarekin. Beste ronbeste, eutxi. Komodina, eskuratu gaur da puntuei eusteko, bigarren eskua, zu beti zure munduan. Nola du izen argazkiko animaliak? Pelutxearra, ileordearra, tramparra, armakala. Bai? Armakala. Errebotea? Ileordearra. Tramparra. Benetan? Bai. Badu, itxura, Peluxea zen, bai. Bokalik ez beraz? Entzun! I just could get enough. I just can't get enough. Miren joan ez talde zen? OMD, Depeche Mode, Modern Talking, Suez. OMD. Asier Jonander. Depeche Mode. Tabernan jarrita igual. Noski. Tarteka. Seguro, bai. Seguro. Bokala? Eta miren joane, urrengo errondan, nor da Iparragirrez mozorrotutako argazkiko abeslaria? Benito Lertxundi, Txuma Murugarren, Gontzal Mendibil, Gari. Gontzal Mendibil. Bere musikalak eta. Bai. Bokala? Oparitu zeidan, berak. Gontzalek? Bai, etorri zen ahoz ahora, Iparragirrei buruz berretan. Beran liburu bet,
berana, bereziki, etxindakotela gordeta, bueno, gorri-gorrizen moduen iparragirren. Zaindu hori, Opa Gontzal. Bokala, esan zuen? Bai. Eta orduen, eskertu nahi zat. Bai, za, nuski. Danan aurrien, ondo. Nik Eskobilaren opari eskertu dudan moduan. Ba, nik iparragirren. Bagoitzak berea. Miren, Joane, urrengo ronda. Entzun. Bizo kantaten, bai, miren ja zoratute, Nola du izena entzun dugun bengoren kantuak? Oiu. Zer zara fana? Kontzerture goiez. Zeona, bengo, Sogatorra gainera. Opa, bengo. Eta bokala? Azken erronda daukagu, saietoko zarete, azken erronda? Bai, jarraitzen dugu. Hauetako, zein aktore ez da agertzen Arreia filmeko irudi honetan? Clara Badiola, Jose Ramon Soroiz, Iñaki Irastortza, Joseba Paolaza. Bai? Jose Ramon Soroiz. Oso ondo. Bukala? Eta, saiak ere egin beharko genuke, zu beti zure munduan. Ederregia. Ez? Ez da genik ikusten badan bigarrena. Saiatu ere ez? Ez. Ba, bizitza krudelegia denean hobe izaten da fantasian bizi. Krudela. Bai. Bizitza miluzen ere tarteka. Puntu batzu bildu ditugu alere. Asier eta Jonander, zuen aukera orain, komo baina lortzeko. Eta nola eman buelta honi? Bueno. Nola du izena, karteleko antzezlanak, potologuak, pototaloak, potokumeak edo pototalkak. Potologuak. Ondo. Bodologuak izan gero potologuak. Ni horrekin ari nintzen. Bokala? Aurrera, entzun. Nola du izena, The Beatlesen kantu honek? Hello, goodbye, bye-bye, edo hello, goodbye. Hello. Beri hortan. Hello. Rebotea. Hello, goodbye. Hello, goodbye. Azu Beatles zalea ziren, Bai. Ondo? Ba, hau jartzen zaigun ingleseko irakaslek inglesa ikasteko. Bai. I say hey, Hello, goodbye. Guri yesterday, ez da broma. Ingelesean, oi? Bokala? Iztegi gutxi. Iztegi gutxi eta kontrakuek, ondo? Eta nola eman buelta honi. Asier eta Jonander. Ondorengotatik, zein ez da Amerikar estatu batuetako estatu? Mexiko Berria, Hawaii, Alberta edo Montana. Bai? Mexiko Berria, Hawaii, Alberta. Ikote? Alberta. No. Bokala? Hortxe hiru. Aurrera? Tabernetako izarra, DJ Adimentsu. Zetalderen bertxia sortu du. Nogen, Zesatek, Asgard, Sorotan Bele. Nogen. Ondo? Bidea egin ez daki. Bokala? Bokal bat? Eta nola eman buelta honi? Hortxe askatzeko aukera. Azken errondara, salto? Azken erronda. Hala beharrez? Bai.
Zein robotez mozorratu zaigu argazkiko aurra? C-irupeo, RB-DB, BB-zortzi edo Wally. C-irupeo. Ez? RB-DB. R2-D2. Arturito, Ego Ameriketan. Bai zera. Bai? Ahí ba. Okala? Bigarren komoina lortzeko aukera. Aukera ona oso. Eta nola eman buelta honi, bikote? Listo. Askatu aldugu? Bai, noski. Karo. Arazo baten Akilesen orpoa soluzioa duen edo ez jakitea da. Jode. Sakon, bai horixe. Bigarren komoina. Eta markagailuak adidanok, 382 komodin, itxaslaneta garitzek, miren joane, 380, 380, Asier Jonander. Hortxe, 10, 30, puntuko aldiek, iaia berdinduta, komodinak urrezkoak izango dira seguru, itxasleneritz, eta beste danok pausart. Joan beharko zein da zuzenera. Lehenengo errondan, itxasleneritz, zeuek hasiko zarete erantzuten. Ibaiak dira. Senegal, Kongo, Niger, Paraguai, Kenia, Moldova, Brasil, Gambia, Uruguai, Belize, Mexiko. Bai? Kongo. Munduko luzenetan bederatzigarrena. Miren, Joane. Niger. Afrikan. Asier, Jonander. Senegal. Bai, Senegal eta Mauritaniaren arteko muga ezarriz. Uruguai. Sondo. Miren, Joane. Kenia. Ez dago alakorik ba. Asier, Jonander. Bai? Brasil. Oza, bera honekin. Itxasleneritz. Gambia. Osondo. Planto egiteko aukera daukagu? Planto egiteko aukera daukazuen. Zenbat puntu? 50. Planto. Planto ba. Zuena dira 50 marroiek. Mexiko zegoen eguzkampo. Eta aurrera. Bigarren errondan, miren Joane. Moda diseinatzaileak dira, zeuek hasiko zarete. Estela McCartney, Haruki Murakami, Peggy Bacon, Donatella Versace, Margaret Atwood, Anna Lokin, Domenico Dolce, Iraio Oyarzabal, Victoria Beckham, Simone Port Jacquemus, Estela Novarino. Donatella Versace. Gianni Versaceren arreba. Domenico Dolce. Dolcean gabanako Dolce. Estela McCartney. Polen, alaba. Miren, Joane. Anna Lokin. Sondo. Victoria Beckham. Hortan ari da gaur egun bai. Jacquemus. Frantziarra. Miren, Joane. Haruki Murakami. Idazle ezagun hau. Idazle superona Murakami. Irakurri oso politxe da. Asier, Jonander. Estela Novarino. Osondo. Itxasleneritz. Komodina. Bai, Osondo, bikote. Super Iraia Oyarzabal. Bai, horixe. Euskalduna, 150 puntu. Asier, Jonander, zeuek hasiko zarete erantzuten, eta hirugarren errondan, Otomandar Inperioaren parte izan ziren. Hori da jakin nahi duguna. Bagdad, Istanbul, Budapest, Alexandria, Alger, Bukarest, Marrakech, Viena, Sebastopol, Sofia, Venezia. Bagdad. 1920 arte bai. Istanbul. Osondo. Konstantinopla. Lehen hori da. Miren, Joane. Sofia.
Asier, Joan Ander. Alexandria. Zuzen? Budapest. Budapest. Hungaria, 150 urtez egon baitzen, menpe. Miren, Joane? Bukarest. Bai? Asier, Joan Ander. Alger. 300 urtez. Komodina. Zerrez geratu zaizuen osatzeko. Menpekotasunik bat ere gabe. Osondo, Sebastopoli esker, beste 150 itxasnetan erizentzat. Marka gailuak 720 puntu. Arrantzaia bat arautzen, Maiari Aragak 360, Urretxu Zumarraga 390. Gure kimikariak, bigarren saioan, alegindu dira gaurkoan ere. Ez da posible izan aurrera egitea. Zer moduz neskak? Pozik, bai. Egindakoarekin? Bai. Egindakoa zarro. Egia da hor behar polit bat genuela. Bai, dirutxue behar gendu. Baina matrikula ordaintzeko eta dirua, egin beharko dugu beste kanpainaren bat, edo aldarrikatu, prezio egetxe ditzatela. Ia mesedez. Kimika ikasin nahi duteta gazte hauek. Claro. Miren eta Joane, azte kimika gurekin ere. Eskerrik asko torpegatik. Eskerrik asko zuek, eta zierre. Finalerditan gara miluzen. Finalerditan dira itxasneta eneritz. Ondo, Berriz hemen. Taula asko osatu, puntuak bildu. Asier eta Joan Ander, zuek ere gaur iritsi? Ondo. Eta helburua beteta? Bai. Bai ez da? Horri izaten da, tabernak itxi ireki, sartuko gara, zuek sartu zarete. Festa honek aurrera jarraituko du eta, orain sokatiraren txanda. Noski, Erne, bitaldeak, Urretxu Zumarragarrak erantzuten lehenak, puntu gutxiarekin, hartu lekoa mesedez, sokatirara goaz. Denbora. Zein herrialdetako hiriburua da Damasko? Siria. Ondo. Zein euskal lurraldetan jaio zen Andrea Jaurrieta zine zuzendaria? Paso. Nafarroan. Zenbat da? 3, gehi 4, kenbi, gehi 7. Bere itxanda. 12 da. Zein egunetan ospatzen da San Juan eguna? Ekainako 23. 24an ospatzen da. Nork irabazi zuen 2024ko lauterdiko Eusko Label txapelketa. Paso. Unai Lasok. Nola dute izena Argentina eta Brasil artean dauden urjauzi famatuek? Paso. Iguazu, nola du izena Apple etxearen nabigatzaileak? Google. Safari du izena. Zein euskal lurraldetan dago Orozko? Bizkaian. Bai. Zein talde jaso zuen 2024an Adarra saria? Paso. Errobik. Zein urtetetan ospatu ziren Tokioko Olinpiar Jokoak? 2022. 21. Norena da erlatibitatearen teoria? Einstein. Bai. Zein udalerritan jaio zen Claudio Landa kazetaria? Paso. Ien. Zein kiroletan da ezaguna Markel Alberdi Sarobe? Paso. Igeriketan. Nola deitzen zaio eremu txiki bateko klima bereziari? Mikroklima. Ondo. Nola du izena ezkilaren barnean dilindan dagoen atalak? Eskirapea. Ezkila mia du izena. Pampi Laduxen kantuan nora doa egaka? Mendira. Kaliforniara. Zenbat ordu laurden ditu futbol partida bateko lehen denborak? 3 ordu laurden. 3 ordu laurden. Zein margolarirena da Abiñongo andereñoak margolan famatua? Picasso. Ondo. Zein euskal lurraldetan dago Oiz mendia? Bizkaia. Bizkaian. Egan taldearen bakarrik lo ez kantuaren arabera norekin bai nahi du lo egin? Paso. Lagunekin bai. Zein animaliaren maskorra da Santiago bidearen adierazle? Txirla. Bieirarena. Zein herritan itsasoratzen da Urola ibaia? Gipuzkoan. Zumaia, herria. Zer kirol modalitatetan aritzen da Gorka Aranberri? Arraunean. Bai. Itxasoan hori! Denpora. Bai. Gaur, ez da posible izango finalera iristie. Zer moduz neskak? Ondo. Hala ere, programa oso eginda, Bai, ba. Daia betera non leku tartuta. Urrengo miluzen beste aukera bat. Baukate! Asier eta Joan Ander, Urretxu Zumarragatik, taberna itxi eta platora. Eta aurrera, Miluzeko parrandan, finalera arte, pozik. Bai. Earki. Noski, Helburuak betetzen, ondo? herri bazkaria menua pentsatu dugu? Ez, apaia, ez.
Bueno, marisko paella hemen, itxaski paella alegia, jokoan baititugu, 26.000 eta 800 euro. Itxaski paella, tropiezaz betea gainera, Edo marmitxon bat edo. Kabiar pixka batekin, dio, daimeste diru izan da. Arrozu txikin. Bai, baita, diru pixka bat ere gorde, publikoari ere oparitxoren bat. Opa, laudio, eskerrik askotazteatik. Eskerrik asko! Etxeko egin, zer jaltzen egongo die, gure txekoek? Ze izango da ba? Gaur Soparen bat. Sopa eta legatza, igual. Ez da txarra, Ez da txarra, Kirolari izan da, Asier, Jon Ander Basaria kirolarizek? Ni baina ez baino. Zer inoiz ez, eskubaloian da. Eskubaloian, ibiletako Asier, benetan? Ze taldetan? Eurolan da zautzen urte bete. Amena horren? Guau! Baina, amena barzeta. Bueno. Zeta, Letra guztia bukatuta, ja. Ondo? Ezkerra? Bai. Guau! Oie, preziatuak izaten dira, ez da? Egin nuen eupe eskubaloi umetan? Behatze urte hasi, 16 urte arte, bezuek urten. Klakla, dislokatuta, ja. Klakla, dorduen. Einzu? Ni bai, eskolak irodean, eta... Eskubaloia politzea, Bai. Asier, Jon Ander, eskubaloia. Protagonista gaur finalien, ia sortea dauen. Euskal Herriko talde batzuk, oharra emango dizuet, Euskal Herri osuen, badakizue, batzuk Espainia, batzuk Frantziako ligetan, orduen, lehen mailako eskubaloi liga, bakoitzak bere herrialdekuen, irabazi dute, bai edo ez, denpora. Ziberok, bai edo ez. Barakaldo. Arrate. Bera. Bidasoak. Itxakok. San Antonio. Medina Gipuzkoa. Kukuliaga. Anaitasuna. Betionak. Egiaztatu egingo dugu. Lau akats, daude. Lehen mailako eskubaloi liga irabazi dute, egin aldaketak. Egitalik ez. Zintzauratu gozen non. Zintzuak ezkizu seguro. Medina, igual, gertu zan beste izan bajar izaten igual. Baina eske igual, gero, festa gero igual zailo dira. Bueno, aldatu pio egin goz. Beste bat aldatu. Bestera, berlingo. Tanto bestea. Denbora horra, hijo. Txako. Venga. Buah. Txako. Bi akats bakarrik. Oie, kuando aldaitu gordo. Aldaketa honak. Igual ez. Azkar 20 segundo, Tiola, igual. Bai, eskak izan. Aldaketa egin da egiaztatu. Azkar. Hiru. Dale, bai. Osa, ya está. Epa, urrezko galdera. Europako txapeldunen liga irabazi dute bik denbora. Antxinako Europako kopa. Txapeldunen liga, zeinek? Asier eta Jon Ander, ze moduz? Ondo, ba, hau... Justo baino, eto baino, nahi baino karrago. Laburpen oso ona. Itxako? Aldatu egin dugu, eta orain badakigu, ondo dagoela, ezta? Bai, Lizarrako emakume taldeak 4 liga eta 3 kopa irabazi baitzituen 2013an desagertu zen arte. Medina Gipuzkoa baiezko eremuan zuzena da. 70ko hamarkadetan 2 liga irabazi zituen taldeak. Beti onak, ez ezko eremuan, bai? Beti onak baina, ez dute txapelketarik irabazi.
kukuilaga ezezko ere mugan? Ohorezko mailan lehiatu den taldea, gaur egun emakumeen zilarrezko mailan dagoena, txapelketarik irabazi gabea. Ezezko ere mugan, Barakaldo. Bai? Finalak eta jokatu bai, baina txapelketa nagusirik ez dute irabazi ez. Lehen mailako eskubaloi liga irabazi dute galdetzen gabiltz, orain arte Espainian, Zuberoko eskubaloi taldea ezezko ere mugan zuzena da? Frantziako kopa erregionala irabazi zuten adibidez, baina ligarik ez. Bidasoa Baiezko ere mugan, bai? Bai, 80 eta 90 hamarkadan, 2 liga eta 2 kopa irabazi zituen Bidasoak. San Antonio beste talde handi bat. Asier, Jon Ander, zer? Hori ondo, ba. Hori ondo? Bai? Bai. 2 liga eta kopa, ondo. 400 euro, Asier, Jon Ander? Herri guztiarentzat ez dakit, zeuentzat bai, Marcos, zuzen. Bera Baiezkoan, zuzena da? Bentsa, 9 liga eta 8 kopa irabazi dituen taldea da. Sekulako izarrak. Arrate. Eibarko taldea Baiezko ere mugan zuzena da? Eta hortxe, biak atxak, Arrate eta Anaitasuna, ezezkoan, behar genituen eta. Halere, bikain, Asier, Jon Ander, 2 huts bakarrik, 450 euro eskuratuta, urrezko galderan 1000 euro irabazteko aukera. Europako txapeldunen liga irabazte dute 2 galdetu dugu. San Antonio aukeren artean, bai? Ondo, 2001an Europako txapelketa irabazi baitzuten iruindarrek eta 2 errekopa ere badituzte. Zer? Bera duda asko. Bai. Gol polita litzateke, Ba, jo. Bestela zer, Asier? Bestela zein ere. Zein? Ez da zakite, Medina, Gipuzkoa, Bidasoa. Bera, aukeratu dugu San Antoniorekin batera. 1000 euro irabazteko aukera, bera erantzun zuzena baldin bada. Asier, Jon Ander, miluzera etorri ze ondo? Eta 1000 euro eskuratu, lehenengo gunean? Bera zuzena da? Bidasoa! Oso ondo! Asier eta Jon Ander! Gora animoak! 450 euro harrapatu ditugu talemiziko saioan. Azte herri bazkaria egingo dugun. 6 hortan bikote! Asi gana gonak sartzen eta zuek jarraitu hormesedez